Osasun zentroaren kanpoaldean igogailua jartzearen erabakia jakinarazi zigun. Modu honetan, bertan sartzeko dauden oztopo arkitektonikoak kentzeko. Gaur auzoan pozik gaude. Azkenean gure osasun zentroan sartu ahal izango dugulako oztopo arkitektonikorik gabe. El pasado 21 de marzo, en el foro de barrio, el ayuntamiento nos comunicó la decisión de poner un ascensor en el exterior del centro de salud para eliminar de esta forma las barreras existentes en el mismo. Hoy en el barrio nos sentimos contentas porque vamos a poder acceder a nuestro centro de salud por fin sin barreras arquitectónicas. Duela 6 urte, 2021ko urtarrilean, 478 instantzia aurkeztu genituen Osasunbidean alde zaharreko osasun zentroan zeuden oztopo arkitektonikoetarako irtenbide bat eskatuz. Eraikinaren irisgarritasun arazoa konpontzeko irtenbide bat emateari Nafarroako gobernuaren Osasunbidearen etengabeko ezetzaren aurrean. Orain berri aparta dugu. Iruñeko udalak zentroaren albo batean igogailu bat proiektatu du. Datorren martxoan martxan egongo zela aurreikusiz. Hace 6 años, en enero de 2021, presentamos en Osasunbidea 478 instancias solicitando la solución a las barreras arquitectónicas existentes en el centro de salud del Casco Viejo. Y en notición es que el Ayuntamiento de Pamplona, ante la persistente negativa del Gobierno de Navarra y Osasunbidea a dar soluciones al problema de accesibilidad existentes en dicho edificio, ha proyectado un ascensor en un lateral del mismo, que se prevé entre en funcionamiento el próximo marzo. 6 urte luze izan dira lanean, Osasunbideari, parlamentuari, arartekoari, zentroan sartzeko mugikortasun arazoak dituzten bizilagunek egunez egun dituzten zailtasunak transmititzen saiatuz. 6 urte behin eta berriro errepikatuz irtenbide bat erraz, merke eta berehalako bat zegoela. Eraikinaren ezkaratzean dagoen atea irekitzea, bere garaian sarrera gisa erabilia. Han sido 6 largos años de trabajo intentando transmitir a Osasunbidea, Parlamento, Defensor del Pueblo, las dificultades de acceso que día a día sufre la vecindad que padece problemas de movilidad, silletas, etcétera. 6 años repitiendo una y otra vez que había una solución fácil, económica, inmediata. Abrir la puerta que se encuentra en el zaguán del edificio y que en su día ya se utilizó como entrada al mismo. Baina Osasunbidearen aldetik oztopo handiarekin topatu gara. Irtenbide bat emateari uko egitea. Baina gure ustez, mingarriena izan da, iristeko eguneroko zailtasunez gain, Domínguez jaunari dagoela behin eta berriro egungo sarbidea zuzena dela ziurtatzen duen informe tekniko bat entzun behar izatea. Pero nos hemos encontrado con una gran barrera por parte de Osasunbidea. La negativa a dar solución, la negativa a dar solución alguna, y lo más doloroso, además del día a día de dificultades para llegar, pensamos que ha sido tener que escuchar al señor Domínguez una y otra vez que existe un informe técnico en el que se asegura que el acceso actual es el correcto. Mina ematen digu auzo honekiko hainbeste axolagabekeria eta irtenbide bat emateko hainbeste itxikeria. Uste dugulako Nafarroako gobernua bere biztanleriaren mugikortasuna errazteko betebeharra duela. Guzti horregatik, udalak irtenbidea emateko igogailu bat jartzea adosteak pozez betetzen gaitu. Nos duele tanto pasar de este barrio y esta cerrazón a dar una solución, dado que consideramos que el Gobierno de Navarra tiene el deber de facilitar la movilidad de su población. Por todo esto, que el ayuntamiento haya acordado solucionarlo poniendo un ascensor nos llena de alegría. Asko dira kalean gelditu gaituzten pertsonak hau esanez. Zuek al zarete kalderian atea irekitzeko eskatzen duzuenak, ea egia den. Izan ere, beraiek baitira zuzentzugabekeri horren guztiaren kaltetuak. Hortaz, hemendik eskerrak eman nahi dizkiegu bai auzoari, gero eta bizigarriagoa izateko ahaleginarengatik, eta baita udalari ere, oztopoak kentzeko konponbidea emateagatik. Son muchas las personas que nos han parado por la calle diciéndonos: ¿sois las que pedís que se abra la puerta de calderería? A ver si es verdad. Y es que ellas son las perjudicadas de toda esta sinrazón. Así que desde aquí agradecemos al barrio por su empeño por conseguir que cada vez sea más habitable y al Ayuntamiento de Pamplona por dar solución a la eliminación de.